Hiru gazte mesedez. Ongi, bi emakume. Eta gizon bat? Non da gizona? Handago bat, bazter hartan. Ongi. Ara, hori Martin da, ez da? Bai, handago. Eta hor, neskak? Non? Hemen. Hor. Han. Amaia, mesedez. Emakumea. Orain, gizona. Ez. Kutxa horretan ez. Zu. Kutxa honetan. Lasai zaude, ezta? Bai, lasai nago. Orain, zu hemen eta zu hor. Ni hemen nago. Zu hor zaude. Ura handago. Kutxa hondian, gizona. Eta kutxa txikian, emakumea. Eta orain, ireki kutxa! Non daude? Hemen ez? Non dago emakumea? Ez dago kutxa honetan. Ez dago kutxa horretan. Han dago. Bazter hartan. Ni kutxa honetan nago. Zu kutxa horretan zaude. Ura bazter hartan dago. Eta gizona? Non dago? Ez dago kutxa honetan. Ez dago kutxa horretan. Ez dago bazter hartan. Non dago? Emakumeak hor daude. Magoa ere hor dago. Zu hemen zaude, eta ni ere hemen nago. Eta zu hor zaude, ezta?
Eta Martin non dago? Kaixo. Hemen zaude. Bai. Hemen dago. Orain, ez dago hemen. Orain, hor dago. Ara, gizona hemen dago. Eskerrik asko. Barkatu. Sua. Barkatu. Aizu! Frontoia non dago? Entzun, Tolosarako trena. Entzun! Entzun! Mesedez! Bi, mesedez. Kaixo. Lino Beloki zu zara, ezta? Bai, ni naiz. Goñi komisaria naiz. Eta hau, Ni ere komisaria naiz. Izaskun López. Zer moduz? Ondo. denak daude hemen? Bai, denak. Hauek dira denak. Arratsaldeon, jaunak. Arratsaldeon. Kaixo, zer moduz? Non dago? Hor, bazter horretan. Xaskun. Non zaude? Hemen nago. Zer da? Segi eta datuak ongi hartu. Ongi da. Gero arte. Sagardo berria. Bai, kupel honetan. Eta kupel horretan ere, bai. Eta kupel hartan? Ez, han ez. Zagardo pixka bat? Bai, eskerrik asko. Etorri, zuek ere. Non daude basoak? Hemen, mai honetan. Itxoin, sagardo pixka bat? Sartu basoa. Isaskun, non zaude? Hemen nago. Zer da? Hartu datuak. Ongi da. Nor zarazu?
Karmelea. Zer da? Kurpil bat. Kurpila? Bai, hor, kanpoan. Ez dago? Zer? Ez dago hor? Zagardo pixka bat? Itxoin pixka bat. Hor dago, kupelean. Datuak? Hemen daude. Denak? Ez. Bat falta da. Nor falta da? Gizon hori. Hemen ala hor. Hemen. Nor da hau? Karneta falta da kartelan. Gaston Dupont, ingeniaria. Brussel, Belgique. Karneta. Jean-Paul Leclerc, ingenieria. Bruxelles, Belgique. Historio xelebrea, ez da? Bai, historio xelebrea. Hasi. Ez. Hasi zu. Ez, hasi zu. Ez. Jaun-andreok, honekin ematen diogu amaiera gure telesaioari. Espero dugu zuek gu bezala hain. Emakumeak hor daude. Magoa ere hor dago.
zu hemen zaude, eta ni ere hemen nago. Eta zu? Hor zaude, ezta? Eta Martin, non dago? Kaixo. Hemen zaude. Bai. Hemen dago. Orain, ez dago hemen. Orain, hor dago. Ara, gizona hemen dago. Eskerrik asko. Barkatu, zua. Barkatu. Aizu! Aizu? Frontoia non dago? Entzun, Tolosarako trena. Entzun! Mesedez? Bi, mesedez. Hiru gazte mesedez. Ongi, bi emakume. Eta gizon bat? Non da gizona? Handago bat, bazter hartan. Ongi. Ara, hori Martin da, ez da? Bai, handago. Eta hor, neskak. Non? Hemen. Hor. Han. Amaia, mesedez. Emakumea. Orain, gizona. Ez. Kutxa horretan ez. Zu. Kutxa honetan. Lasai zaude, ezta? Bai. Lasai nago. Orain? Isaskun, non zaude? Hemen nago. Zer da?
Hartu datuak. Ongi da. Nor zarazu? Ni, Carmelo. Zer da? Kurpil bat. Kurpila? Bai, hor, kanpoan. Ez dago? Zer? Ez dago hor. Zagardo pixka bat? Itxoin pixka bat. Hor dago, kupelean. Datuak? Hemen daude. Denak? Ez. Bat falta da. Nor falta da? Gizon hori. Hemen Kaixo. Lino Beloki zu zara, ezta? Bai, ni naiz. Goñi komisaria naiz. Eta hau, Ni ere komisaria naiz. Izaskun López. Zer moduz? Ondo. denak daude hemen? bai denak. Hauek dira denak. Arratsaldeon, jaunak. Arratsaldeon. Kaixo. Zer moduz? Non dago? Hor, bazter horretan. Xaskun. Non zaude? Hemen nago. Zer da? Segi eta datuak ongi hartu. Ongi da. Gero arte. Zagardo berria. Bai, kupel honetan. Eta kupel horretan ere bai. Eta kupel hartan? Ez, han ez. Zagardo pixka bat? Bai, eskerrik asko. Etorri, zuek ere. Non daude basoak? Hemen, mai honetan. Itxoin, sagardo pixka bat? Sartu basoa. Zu hemen eta zu hor.
Ni hemen nago. Zu hor zaude. Ura han dago. Kutxa hondian, gizona. Eta kutxa txikian, emakumea. Eta orain, ireki kutxa! Non daude? Hemen ez? Non dago emakumea? Ez dago kutxa honetan. Ez dago kutxa horretan. Han dago. Bazter hartan. Ni kutxa honetan nago. Zu kutxa horretan zaude. Ura bazter hartan dago. Eta gizona? Non dago? Ez dago kutxa honetan. Ez dago kutxa horretan. Ez dago bazter hartan. Non dago?